Eta zuen sasoian kasureko, Andraskoen helburua gero eskontzea zen? Bai, momentatik eskontzie. Jakin arte zer zan, edo zer asmo zan, edo hori, bai. Ni nauen nahi eskondu. Nire lagunek danak eskondu diez. Gure kuadrilekoek danak eskondu diez. Ni izen ezik. Baina ni 15 urtegaz eskonduko nintzen eta ume pilo bat eukin. Baina 24 urtegaz ez. 24 urtegaz ja neban pentsatzen nola. Baina 15 urtegaz bai, eskolatik urten da eskolan entzuten zendune. Baina gurien etzin be nien enabe inoizan inbego eskontzen, Ke ba, prestetze batzutan entzuten zan, baina guretzin ez entzunik. Horretarako prestetan ziren Andrak, ez da? Eskondu eta seme alabak euki, eta hori izan euren zera, ez da? Nik ez topetzaten, amumak inoiz esan doztanik, ez amak esan doztanik, ez tiak esan doztanik, eta lehenguzinik ez nonek ez. Zer, noiz eskontzen zara edo zer.